askotan eta ematen du larrialdi klimatikoari aurre egiteko ardatz ez ja nagusia baizik eta kasi bakarra dela karbono gabetzea gure sistema, gure industria, gure auta bestia eta bar. Eta diozu, baina karbonoarena beharrezkoa da eta serioa gainera orain artekoa izan dena baina hori da arintzeari edo mitigazioari begira eta dago gero egokitzea, ez? Eta egokitzea norberaren lurraldetik egin behar da, ez da atmosfera kontu, lurraldeak desberdindu egiten gaitu berez. Bere garaian egin genuen, hartu genuen denbora, eduki genuen proiektu bat, Iobek eman da, eta hartu genituen Bizkaiko golkoan, hau da, landetatik hasita eta Nafarroa eta Kantabriaraino, hartu genituen azken 60 urteko emari datuak, erreketan, datu konfiantzazkoa, egunerokoa. Eta egingo dugu azterketa bat. Eta hor, argi eta garbi ateratzen zen, azkeneko 60 urtetan, eta batez ere azkeneko 40. Eta azkeneko 20, zenbat eta tarte txikiago izan, orduan datu gehiago daude. Eta orduen hor ateratzen dena da, urte sasoi begiratuta, uda, negua, udazkena eta udaberri, ez da. Eta hor, argi eta garbi da, berantza guazela. Hau da, gero eta ur gutxiago daukagula. Baina galdera da, berantza etorrita beti dago salbuespeni, baina berantza etortze horretan zein da kausa? 100% kausa da klima aldaketa? Ala klima aldaketarekin batera ez ote dago leku lurralde zabal askotan beste aldaketa bat kontuan hartu behar den eta da lurraldean egiten denaren edo lur erabileren aldaketa. Hau da, ez da berdin debagoienan orain dela 60 urte edo 100 urte, ez dakini ze landaretza mota eduki, eta gero sartu den pandemia hori azkeneko hamarkadetan, pinua eta gero grabeagoa dena eukaliptoa. Horrek eragina dauka, eta horrek eragin dezake, justifikatu lezake eta ari gara klima aldaketari botatzen horren errua, desberdin duin behar da, baina desberdintze horrek behar ditu datuak, serie luzeak, behar du burua garbi, eta behar du jendea, eta horregatik askotan dion, ojala hidrologia, Eusko Jaurlaritzan hidrologia ikerketa euskalmeten parekoa balitz.